23 goizeko 9:00 Eneko Andueza, Euskadiko Sozialisten idazkari nagusia, egunon. Kaixo, egunon. Zer modu zaude? Ondo zen berko, ja, uda gertu dakagu, San Juan agertu baita ere, posik eoteko aukeria dakagu, bai? Festak ate joka ditugu, ez dakit festa askorik dagoen egun hauetan Madrilen, Moncloan gertatzen ari den guztia ikusita, azkena, García Ortiz fiskal burua epaitzeko bidean jarri dutela, harritu altzaitu erabakiak? Festa bat dago, baina beste buntatako festa bat, ez da? Harritu, ez nau harritzen. Badirudi epaile batzuek politika egiteko gura dakatela, eta ni apurtxu bat harritzen hau, ni beti justiziagaz konfidantza uki dotalako, baina badirudi epaile batzuek politikan parte hartzeko gura dakatela, eta isa esan da, instruzio guztia ikusitza, frogabarik fiskal orokorrari epaitzea ez dakala inungo zentzurik, ez da, ni beti errespetatzen dut epaitegietatik esaten den guztia, baina uste dut amenatzian beste interes batzuek dagozela hori agerian da, nik justiziagaz konfidantza dekot eta espero dut hemendik aurrera dana argitzean, nik espero dut, fiskal orokorrak ere errekurtsoa ipintzeko aukeria be badakala eta dena berera bueltatuko dela, baina biziari garen momentua Madrilen ez da momentu ona, ustegu batzuek alderdi popularrak konkretuki eta ultraeskuinak dakan estrategia demokraziari kalte izugarria egiten diola. Ikerketa egin duen Hurtado epailari buruz hariko zinen, seguraski esan duzunaren inguruan, berak frogatutzat eman du fiskal nagusiak filtratu egin zituela Díaz Ayusoren bikotekidearen mezuriek. Eta argi esan du, atzean gobernuaren eskua dagoela, bere autoan esaten baitu gobernu presidentetzatik jasotako aginduen jarraituz filtratu zituela datu konfidentzial horiek. Salaketa ez da nola nahikoa? Nik uste ez da, eta beste kasu batzuetan gertatuan bezala, badirudi komunikabide batean hartzen den informazioa frogamoduan hartzen dituztela, eta hori ez da serio, ez da, denak esaten dabe, ez dakatela inungo frogarik edo behintzat froga haundirik, eta epaile hau, hori frogatzat hartu dau. Espero dugu gauzak berera bueltatzia, eta demokraziaren alde instituzioen prestigioa ere berreskuratzea. Oso faltan botatzen dut prestigio hori batez be, jokoan dagoena demokrazia bera dalako eta munduan zehar dakagun egoeria be ikusitza oso komenigarria da demokraziaren eta instituzioen dakagun konfidantza hori berreskuratzea eta indartzea. Boteren arteko enfrentamentu arriskutsua sustatzen ari da? Uste eta hau dena estrategia baten parte dela, eta hau ez da berria, hori alderdi sozialista gobernatzen duen bakoitzean hau gertatzen da. Eskuina eta ultraeskuina ez dabe soportatzen, estatu hontan gobernu eskartiar bat egotia, eta alderdi sozialista gobernuetan egotia. Eta uste dut, hainbeste iskanbila alde batetara utzita, hainbeste bulo eta hainbeste salaparta alde batetara utzita, Espainian dagagun egoera ekonomikoa eta soziala harritzekoa da, positiboki esaten dut. Hauxe da, Espainia ontxe bertan referentzi mundial bat da ekonomi arloan, enplegu datuak direnak dira, ekonomi datuak izugarri honak dira, gure ekonomia momentu izugarri honean dago, eta beraz hori da errealitate gordina. Beraie soportatzen ez daben errealitate gordina. Beraz, hori historian zehar ere gertatu inda, eta hori ageria lagatzen dau alderdi popularra Espainiako eskuina eta ultra eskuinak demokratikoki ondino desente asko dakatela ibiltzeko. Hala ere, eta gauzak ze puntura iritsi diren ikusita, eta naiz eta zuk esan duzun, espero duzula fiskal nagusiak elegitea jartzea, ez luke lagunduko egoera baretzen García Ortizek bere dimisioa ematea? Ni beste reflexio bat mai gainean jartzen dut, eta zeatikan dimititu egin behar dau,
berak bere errealitatea dena jakinda, ez da? Berak badaki egia bere alde dagoela, eta berak frogak eukiko dituela, Hurtado epaileak esaten duenaren kontra joateko, orduan zeatik dimititu, ez da? Hori da eskuina eta ultraeskuina nahi duena, ez da? Behin eta behin gobernua jipoitu, gure instituzioa jipoitu, berak alden eta azkarren Moncloara ailegatzeko. Bere interesa ez da Espainia, ez da ongizatea, ez dira pertsonak. Bere interes bakarra poterea da. Poterea da bere lagunei laguntzeko, ez da? Eta hori ez da bidezkoa. Ni nahiago dut egiarekin azkenera arte joatia beraiek nahi dutenari kaso egitea baino. Honek zamateraino kaltetu dezake Pedro Sánchez? Nik uste ez diola kalte egingo, batez be, egia azaleratuko dalako. Eta momentu hortan hori gobernu hau indartuko duelako. Ez bakarrik kasu hontan, baizik eta beste kasu batzuetan ere, ez da? Da uste, azkenian denboria eukiko degula egia azaleratzeko eta egia gordin hori azaleratzen denean, zer nolako estrategia jartzen duen martxan Alderdi Popularra. Hau, hainbeste gezur, hainbeste bulo, hainbeste fake news, hainbeste lokatza maigainean jartzen desunean, herri proiektu bat ez da kasulako izaten da normalean. Eta hori amaitzen denean, eta egia azaleratzen denean, ea zer eukiko daben Alderdi Popularra bere eskuetan, ze proiektu ukiko dau eskaintzeko, bat bez, ez da, betiko moduan. Azken kapitulo, azken auzian nahi baduzu fiskal nagusiarena da, baina bada beste bat, bolo-bolo ibili den azken egunetan, Leire Diaz kasuari buruz ari gara, Portugaletekoa da, ezagutzen alduzu? Nik sare sozialitan ikusi dut, eta preventiboki esango dut, agian nerekin argazki bat edo beste eukiko da bela, askotan mitinetan eta aktuetan jendea hurbiltzen da, eta argazkiak eskatzen ditu bere sare sozialetan, sare sozialetara igotzeko, ez da, pertsonalki ez dut ezagutzen, badakit Portugaletekoa da, badakit baita ere, Kantabriako militantea izan zela, eta sare sozialetan oso aktiboa den pertsona bat izan dela besterik bai. Dena den, zuk sinestan diozu dionean ikerketa kazetaritza egiten ari zela? Nik dakidana da, berak pendrive bat emon dabela Alderdi Sozialistari, eta pendrive hori antikorrupzio fiskalitatean dagoela, ez da? Zer eukiko da hori egin badau, auskalo zer da pendrive hortan, ea zer zorrotz eta importante daun, batzuen estrategiarekin estrategiari aurre egiteko. Hala ere, auzi honi lotuta gero eta gehiago entzuten ari gara, sozialisten artean, sozialista batzuen artean ere kritikak horietako bat Euskal Herrikoa bertakoa, Eduardo Madinak argi esan du, inoiz ez zuela horrelakorik ezagutu PSOE eta gobernu barruan. Nik errespetu osoz beti hartzen ditut nire alderdik eden adierazpenak, ez da? Ni kasu hauetan normalean prudente izaten naz, eta nahiago dut gauza hauen inguruan prudentziz berba itia, gero nunbaitetik agertu leike edozein informazio edo pertsona hau plataforma baten edo beste egon dela, eta Eduardo Marinari hori gertatu zitzaion pasatako astean, ni nahiago de prudente izatea. Espainiako politika gintza aipatu hasi gara, eta Madrilen gertatzen denak gurean badu eragina, eta azken egunetakoa izan da Isabel Díaz Ayusok euskararen inguruan, eta pasaden ostiralean egin zuen keinu horren inguruan esan direnak. Imanol Pradales lehendakariak atzo bertan esaten zuen, errespetu gutxi erakutsi diola Euskal Herriari Ayusok. Ez dagokion oihartzuna edo proiekzioa ematen ari zaio Madrilgo Erkidegoko presidenteari, zure ustez? Nik uste hori agerian lahatzen dela zein daka mando eta poterea, benetako poterea Alderdi Popularrean, ez da, orokarrean, eta tamalez Isabel Díaz Ayuso da, ez da gate balorerik barruan, beren kontra ezer esateko, eta agerian lagazen, hemen Feijóo jaunak pasatako zapatuan Bilboen indako ekitaldian, etzion
esebes esan, etzion bat be aurre egin betiko moduan. Uste, Isabel Díaz Ayusok egin zuena, errespetu falta izugarria izan zela, eta uste euskera, katalana, gallegoa, valentziano eta hainbeste hizkuntza Espainiaren nortasunaren eta aberastasunaren parte dela ez onartzea, Espainia den moduan ez onartzia da, ezta? Eta hori oso tristea da. Tamalez, uste dut, hemen legealdixa luze egingo zaionari, Feijóo jaunari izango dela, eta atzetik datorrena, tamalez baita ere, Isabel Díaz Ayuso da, ezta? Bere estrategia Feijóoren kontra joatia da, Feijóoren kontra borrokatzia dela, eta agerian ere lagasuen atzo egin zituen adierazpe batzuen arabera, ezta? Esan zuen Alderdi Popularraren bere lidergoa hautatzeko prozesuan bera militante bakoitzak boto bat eukitea nahiko lukela, ezta? Bueno, hori ageria lagatzen dago bere gura dela primaria horretara edo ez dakit etorkizunean etorriko diren primarietara aurkeztia, Feijóo borrokatzeko eta bera Alderdi Popularraren presidente izateko, eta hori izugarri arriskutsua da Alderdi Popularrarentzat, baina areta gehiago Espainiaren dago eta Euskaldunon dago. Euskaraz ari garela eta euskararien gaiari lotuta, Bart Euskara sustatzeko kongresua iragarri du Pradales lehendakariak 2027 beste hainbat kargudunekin egin duen ekitaldi horretan, hizkuntzari eta bereziki hizkuntza politikari dagokionez zenbateraino zatozte bat zuek sozialistak eta Euskal Herri Jeltzalea? Bueno, pasatako legealdixan eta konkretuki pasatako urtean politika lingustikoaren inguruaren dekretu linguistiko bat adostu genuen, nik uste dekretu hori oso zorrotza dela, eta hor, elkartasun puntu importante bat dakagula, eta baita ere, gure gobernu itunean ere oso argi ditugu zeintzu diren elkartasun puntu horiek, ez da, nik beti esaten dut bakoitza bere askatasunarekin defendatu leikela, bere euskararen aldeko edo kontrako postura, guk euskara askatasunez bizitzeko aukeria erabaki dugu Alderdi Sozialistaren barne, eta hor elkartasun puntuak baditugu EAJarekin partekatzeko. Elkartasun puntuak bai, baina desadostasunak ere bai, eta publikoak dira, adibidez, lan eskaintza publikoetan egin beharreko euskara eskakizunen inguruan. Hor badago puntu bateratu bat iristeko aukerarik, eta zein litzake puntu hori zure iritziz? Dekretu linguistikoa bera, ez da? Nik uste dut hori horren inguruan sortu egin zela, eta uste dut oso zorrotza dela, eta ditugun egoerari aurre egiteko oso aproposa dela dekretu hori. Gu beti esan dugu eskubide linguistikoen eta lan eskubideen artean, gu beti lan eskubideen alde egingo degula, beti euskera defendatzen eta bere erabilera, bere neurrian ere aplikatzen, ez da? Eta kasu hontan gure postura oso argia izan da, eta uste dekretu hori oso garrantzitsua dela alde horretatik, beraz, nik uste eta abia puntu oso egokia dela. Baina zuen bazkide sozialistek ez dute eskutatzen nolabait blindatu egin nahiko luketela lan eskaintza publikoetan euskara eskakizuna eskatzea, hori babestuko zenukete? Bueno, gu beti esan dugu, hori malgutasunez ikusi behar degula, batez be, guk perfil mistoaren aldekoak izan gerela, eta geralako, eta alde horretatik, dekretu hortan perfil misto horiek badauzelako, ez da? Uste hori abia puntu oso ona dela, eta hortik aurrera, ikuste gedakagu ze aurrera pausu emoten diran, baina uste hor base moduan base oso garrantzitsua dakagula. Honetaz hitz egin zenuen Aitor Estebanekin, pasaden astean egin zenuen bileran? Nik gauza askotaz berbain eban. Logikoa denez, beti aktualitateari errepaso sakon bat emoteko aukeri aukiten dugu sarritan. Hitz egin zenuten baita ere etxebizitzari buruz hori esan zenuten, eta batzuek ikusi zuten nolabaiteko esango dugu eszenifikazio bat, laguntzaretela nabarmendu nahi izate bat bilera horretan. Helburua zen aurkeztu genuen legeari behar den garrantzia emotia, ez da? Uste etxebizitzaren inguruan aurkeztu genuen lei medidas urgentes hori,
uste dugu oso garrantzitsua zela eta etxebizitza politika sustatzeko etorkizunean sustatzeko lege oso garrantzitsua dela, ezta? Eta berri hobe Euskadiko autonomia erkidegoak aurretik doa beste autonomia erkidegoei begiratzen, ezta? Da uste hori oso garrantzitsua zela, lege oso garrantzitsua da dakagun arazoari aurre egiteko eta eszenifikazioa hori zen, ez da? Gobernua sostengatzen dugun bi alderdien buruak horregotia lege hori aurkezteko. Askok leporatzen dezutezu gobernu kanpoan egonda, jaurlaritzatik kanpo egonda, baduzula bai jeltzaleak kritikatzeko nolabaiteko tarte bat, baina uneren batean kritika horietan urrutegi joan eta harremanak benetan eteteko arriskurik bada? Betu gauza bat esango dut, nik. Euskadiko alderdi sozialistaren idazkari nagusia naizen momentutik, ni beti esan dut Euskadiko sozialistak bere abotza mantenduko degula eta gure perfila beti mantenduko degula. Eta alde horretatik gobernu batean egotia ez nahi dau esatia guk isildutak egon behar garenik. Aratagiago esango nuke, nik beti azkenengo bolada hontan batzue polimika baten moduan ikusi duten adierazpen hoiek, batzuek gobernu ituna errespetatu ez dutelako edo hitzartuta ditugun hainbeste gauza errespetatu ez dutelako izan da, ezta? Ni ez dut polemika horiek hasi inungo momentuan, baizik eta hori. Gobernu itun hortik kanpo edo errespetatu ez duten adierazpenei erantzuna emoteko izan dalako, ezta? Eta hori hemendik aurrera ere horrela izango da. Gure abotza osen entzungo da, gobernu ituna respetatzen ez denean, edo guri txarto iruditzen zaizkigun gauzak esaten direnean. Eta gitu hori, traizio politiko ezberdinen arteko gobernu batean normala izan behar da, hori demokrazia da, ezta? Bi alderdi ezberdin gara, eta hori normalean gertatu leike. Baina horrek neurri batean badakizu zaildu egiten diola lana, gobernu bileran egon liteken sailburu sozialistei. Bai, baina guk ez gera isilduko, ez da? Guk ados espaldin bagaude, gure eritzia emoteko eskubidea ere eukiko dugu beti. Hitz egin dezagun autogobernua, ze honek ere ematen du zer esana eta akaso bide berdinan ez zaudete gobernuko bi bazkideak, ze gure eskun asteburuan mobilizazioa izan zen, EAJ-ko kideak bertan ikusi genuen egia da ez zirela alderdi gisa joan, baina bai burkideak izan zirela bertan, nola ikusi zenuen zuk parte hartze hori? Akaso galdera horri eman behar dion erantzuna Eusko Alderdi Jeltzale izan beharko da, ez da? Baina zure sozioak dira, zure bazkideak dira. Nei bostaxola zer egiten duen Markel Olanok edo Xabier Barandiaranek, badakigu Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzalearen kideak direla, eta badakigu baita ere, Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzaleen jarrera normalian zein izaten da gai hontan, ez da? Nik beti esan dut autogobernuaren inguruan adostuta dakagula portzentai oso handi bat eta ni nahiago dut batzen gaituen gauzetan azentua jartzea sagabanetzen gaituen gaietan baino. Autogobernuaz diskrezioz ari zaretera negoziatzen hori esan duzu behin baino gehiagotan, negoziazio hori bultzatzeko intentzioa izan dezake parte hartze honek akaso, deia egin zitzaielako erakunde eta alderdi aurrera pausoak emateko? Nik uste, beraien intentzioa etzen adostuta ditugun gauzetan azentua jartzia, baina sakabanatzen gaituen gauzetan baino, eta hor adostasuna oso zaila izango da guk ez geralako partaide ibilbide horiek martxan jartzeko, ezta? Gure intentzioa da, lortu ditugun eskubide sozial guztiak estatutu berri batean sartzea, indartzea eskubide horiek bermatutak izatea, eta alde horretatik uste dut oindalabi legealdi egin genuen lan izugarri izan zela, eta abia puntua eta isa amaieria hori izan behar dela, uste dut lan oso bikaina egin zela,
hori apurtxu bat berrizten badeu, isa etorkizuneko estatutu hori egin da ongo litzateke. Beste batzuek, beste gauzak sartu nahi baldin badute, agian betiko porrota lortuko dugu eta pena izango litzateke batez be kanpotik datozen mehatxuak ikusitza. Letra txikiari begiratu diezaiogun prest zeundekete Euskadiren nazio izaera onartzeko? Honi, beti esaten dugu, nazioaren onarketa hori bai konstituzioan eta bai oingo estatutuan ja onartuta dagoela. Nik ez dakat inungo arazorik horri beste erredakzio bat emotia. Ez dut bat be arazorik eukiko horren inguruan adostasun batetara ailegatzia. Hori, beste bide batzuek irekiteko baldin ez bada. Nik ez dakat inungo arazorik. Hortik aurrera, beste batzuek, marra gorria badakigu zein dan. Gu beti esan dugu gauzak unilateralki ezin leikelaz egin, beti estatuarekin adostu egin behar dela, eta legalidadearen barne egon behar dela. Gure marko juridiko hor dago, eta marko juridiko hori ezin leike traspasatu. Hori da, horiek dira gure baldintzak, ez da? Uste dugu hortik kanpo norbaitek ibilbidea proposatu nahi badau, bere eskubide aukiko dau, baina gurekin ez dau kontatuko. Nola bizi duzu aurreko asteko zesta nazioen liga? Jarraitu baduzu, Euskal Selekzioa eta Espainiako aurrez aurre izan ziren. Bai, jarraitu dut. Askatasunez beti bizi izan dut kirola, eta horrela jarraituko da izaten, ez da? Nik kirola gozatzen dut, baina ez dakit, identitarismo hori gabe. Beraz, uste oportunidade bikaina izan zela munduari, hain polita den gure kirol bat ezagutarazteko. Noren alde zeunden? Nik pelotaren alde, betiko moduan. Baina talderen batetzen hautatu edo zenuen baten alde bestearen alde baino gehiago. Ez, nik kirolaz gozatzen dut. Euskal Selekzioak pilota selekzioak parte hartu zuen lehen aldiz ikusiko, aldugu beste kirolen bat ofizialki parte hartzen hor surfaren aipatzen da, baina ikusiko aldugu. Ez da erraza izango uste pelotaren kasua, oso kasu konkretu bat zela, eta guk ez diogu inungo arazorik ikusi Euskal Selekzioak mundial hortan parte hartziari, baina beste kiroletan uste beste zailtasunak ere badago zela. Eneko Andueza Euskadiko sozialisten idazkari nagusia, eskerrik asko bisitarengatik eta jarraituko dugu beste tartaren batean hitz egiten. Ondo izan. Eskerrik asko urren arte.